Ez gara konturatzen zen nolako sortea dugun, etxetik gertu gure baserritarrek eskaintzen dizkiguten elikagaiez gozatzen dugulako. Gertuko produktuak, urte sasoikoak eta kalitate handikoak. Programa honen bidez, gertutik ezagutuko ditugu eta haien eguneroko bizimodua ikusiko dugu baloratzen ikas dezagun. Jakiz jakin! Gaurko Jakiz jakin programan honako hauetaz hitz egingo dugu. Tokiko produkzioak hurbileko elikagaiak kontsumitzeko aukera ematen digu baserritik mahaira ekartzea. Produktu horiek baloratzen ikasteko, zuzenean hitz egingo dugu gure ekoizleekin, haiek tokiko produktua nola definitzen duten jakiteko. Nik definituko nuke bertako produktue, bertako bizitza aurrera emateko beharrezkoa dan lan bezala. Labur esan da. Bai, ez da luza barrik. Niretzako bertako produktua da bertan hasi edo landatuta egon dena, izan landare edo animali dagokionez, eta gero insumotan ere alik eta gertokoenak direnak erabili dianak. Bertako produktua bertan ekoiztu eta bertan merkaturatzean produktu bat, bertako guztiategi, baserri eta ekonomia sustatzeun produktu bat. Bertako produktua nik nire kasuan definituko nuke bertako gure etxeko produktua. Oain, beste maila batean bertako produktua, Euskal Herriko produktua, azkenen gure lurretako produktua. Gure baserritarrek kalitate handiko eta urte sasoiko produktuak eskaintzen dizkigute. Orain, ezagutuko dugu eskaintzen dizkiguten produktuen aukera zabala. Nik ikusten dut ekologikon ziurtatutako barazkik, fruta eta behiaragi baita. Guk barazkiak eta neurri txikiago baten sagarra pixkat. Nire kasuan, dibertsitate handia dakau, mota guztitako barazkiak eta fruta batzuk baita. Garaiko produktuak nola ibiltzen ditugun, dibertsitate handi bat behar du urte guztian zehar barazkiak eduki ahal izateko. Guk hiru alor jorratzen dugu, baratzagintza, hartzantza eta gero eraldaketa. Baratzagintzan itetugu modu eta guztitako barazkiak. Hartzantza aldetik esnia aprobetxatze dugu, ardi esnia, botiletan saltze dugu, jogurrak itetugu eta mamilak ere bai, eta gero baita mermeladak eta mermeladak. Ezberdinetako mermeladak. Produkturik onena lortzeari begira ekoizteko modu asko daude. Eta gure ekoizleek ekoizpen ereduak azalduko dizkigute eta zergatik egiten duten horrela eta ez beste modu batean. Ni hasi nintzen lehen sektoreko mundu honetan, beti da nik egon nintzen naiz, baina profesionalki hasi nintzen dela 3 bat urte, eta garbi eukinon ekologikon izan martzala nire lana, eta horrekin hasi nintzen egunetik, eta aukera dut ekologikoa, ezkenen dalako Bigarren Gerra Mundial aurretik egiten zen ekoizpen mota, eta uste detelako dala jasangarrina, jasangarri dan bakarra, eta respetagarri ingurunekin. Nire kasuan, nire baserriko lursailak lantzen hasi nintzanean, nire gurasuak baratza egite zuten eta pixkat modu tradizionalea bideratuta zeuden. Baina, ni ekoizten hasi nintzen momentuan oso seguru jakinun ekologikoan nahi nula. Eta aigea permakulturako sistema batzuk erabiltzen, baratzan diseinuak eta lanian gabiltza baita ganaderitza inkorporatu nahian, probak egiten aigea handik. Eta, zatik aukeratu nun eredu hori, gehien bat etorkizuneako ikusi deulako lurra askoz osasuntxu mantentzeala, lurra abonatzeko modu naturalenak erabiltzea ditugu, eta orduan etorkizunerako lurra bizirik mantentzealako eta osasuntxu mantentzeko aukera dakalako. Gure ekoizpen eredu ekologikoa da, eta aukeratu dugu eredu hortan siniste deulako. Azkenen iruditzen zaigu betiko eredua hori dela, naiz dagoain ekologiko izena emate zaion beti izan den eredua ekologikoa dela, berez lurrak emateuna dela, inongo aldaketaik eman gabe, eta eredu hortan siniste deulako horregatik aukera genuen. Ez genuen plantea eurein ekologikoa izan, ez izan, naturalatea zen.
Familia enpresak dira, naturari lotuak, garai berrietara egokitzen direnak teknologiarekin eta belaunaldi askoren jakinduriarekin. Jakin nahi dugu nola antolatzen duten bere lana eta familiako zenbat lagunek laguntzen duten zeregin horretan. Profesionalekin ninabil buru belarri lan hortan, eta etxeko laguntzen diate da beraiek alduen egin aste burutan eta lagungi izaten geha, baina astean zehar ni bakarrik ibiltzen naiz. Nire lana egura den eradan menpekoa, zer landana kanpon egin ditut, bai baratzan edo bai besteslako saietan. Eta egualde hona baldin badau, hasi goizen goiz, 8 buelta hortan, eta egun bukatu arte jarraitu tokatzen da lanak egiten. Normalen nik nola egin duten elementu zuzena, astelen eta asteazkenen dela egin dute barazki banaketa, eta orduan, lehenengo 3 egun horiek izatean baratzan ia erabaz hartuta. Eta gero beste egunek, pixkat, behietan gero zentratzen naiz. Hori guain, gero udalden, belar lanak izaten die gehiago, eta pixkat egura din menpe izaten da nire asteko antolaketa. Lan antolatzen zaila da. Baserrian 2 aizpak egiten dugu lan, Mirianek eta nik. Eta antolatu baserriko lanetan biok aritzen gera, egia tendentzia dagoela, igual batek beti lan batzu bideratzen ditu eta bestiak. Eta salmentatan gero txandatu egiten gera, batek egiten du aste baten eta bestiak hurrengoan. Eta gero puntualki lan igual nekosoak edo intensoago dianerako edo familiako pare baten laguntza izan lehike patata ateratzeko, lan puntualetarako laguntza eskatzen dugu. Gure kasuan, familiakoak nire amatani gaude. Nire ama Merkatu Plazako kontua eramateu, Merkatu Plazan saltzen egotea. Eta nire lana izango zen baratzako lana gantolatzea, beste pertsona bat dakau gurekin lanian. Eta aurten adibidez etorri da formakuntza duala itea beste pertsona bat. Eta orduan nire lana izango zen baratzako lanak antolatu, eta otarren banaketakin eta otarrak antolatzea. Printzipioz proiektu honetatik bizi geanak gu bi nire bikotea dani, eta gero hain dazkau pare bat langile, pare bat etorkin hartuta genezkanak etxean, hain dazkaura gure langile dianak. Eta gero familia osua, bai nire joritzen aldetik gehien bat, eta gero nire aldedikane bai ama, eta batzuk bilketan, beste batzuk botila garbitzen, beste batzuk berdura garbitzen, bestiak ereiten, bestiak, adanian. Azkenen, nik uste famili proiektua dela, betiko baserri eredua zozatik izan da hola. Eta nik uste dela bizitzeko modu bat, ez lana bakarrikan. Orduan da, danok involukrau berreko proiektu bat. Gustatzat, nik baserri dauket eta momentu honetan baserrin nago kasi ezer ez dauketena eta nahiago dut kanpokoa, invernaeron ez baizik kanpon etatzen dana eta hemen bertako baserriko jende iostea nahiago dut. Lehen da bizi, konfiantza. Supermerkatutakoa ez dakit nola tratauta egongo dan, o nun aterata dan, o zer. Eta azokan darenak, gutxi beramen denak ezautzen geha, eta besarritarrak badakik nola egiten dut, zaten nik neuke aldatzea ditut eta neuk lana egiten dut bertan baita ere, orduan, sobre todo, konfiantza. Generalki, produktu berdine osten dut, generalki. Adibidez, eskarolak, letxugak, porruk, zatik beste gainatikoa badauket nik neuk. Lehen da bizi kalitatea. Eta gero prezioak, klaro, kalitatea oso ona balin bada, baina prezioak Jesukristona, ez dut hartuko geldituko naiz, berdura hori gabe geldituko naiz. Hori garbi, kanpon ezitako darela, hori nik badakit, lehen esan dizut, industrialak nola daren eginda, o nola daren ezita, o nola daren zainduta, o zer botatzen dien gainetik olokesea, hori ez dauket jakitek, baina telebistan askotan ikusten denez, gainetik botatzaio gauzak. Baserritarrak ez die botatzen, baina baina adibidez porrue, azelga, letxuga, patata, aza,
koliflora eta igual bestea nola esaten da, nola izena, brokolik horik igual gaztauta igual ingo die, baina bueno, holako gauzak gutxi gora bera. Produktu bakoitza desberdina da, inguruaren, jasotzen dituen zainketa berezien eta gurasoengandik seme-alabengana pasatzen diren trikimailu txikien ondorioz. Gure baserritarrek beren produktuak zerk bereizten dituen kontatuko digute. Bueno, nire produktue da ezberdine bere sinpletasun da lekakutasunen neurri berdinen ez. Da betiko ekoizpen tradizional simple bat, eta bere sinpletasun eta jasangarritasun horre dauzke bere berezitasunek. Bai, bere sinpletasun hori, ezkenanik ez da zer arraro behiken, baina ekin detena da bertakoa bertan ekoizi eta bertan saldu. Orduan bere zirkuito labur horrek eta jasangarritasun horrek egin du berezi nire produkzioa. Gure produktua nik uste ekoizteko moduak. Lehen esan deten bezala permakulturako sistema batzuk erabiltzen gabiltza, orduan saiatzen aigea ganaderitza inkorporatzea guk baratza ite den luzaieta, orduan ja animali horiek gure kasuan ardilak eta oihuak zuzenian abonatuko lurra, eta gero aparte abono berdiak eta erabiliko ditugu, erabiltzen aigea ja, orduan horrekin ikuste dugu barazki guztiak lurrean eukidi dazkaen elikagaiak eskuragarri eukitza dituela eta mineralak baita, orduan zaporian bai notatzea eta guk pentsatze dugu kalitate hobegoko barazkiak lortze ditugula. Guria dala. Ez, nik uste alde batetik ekologikoa izatiak, ez, gaur egun oraindik berezitasun badan, geho eta gehiago gaude, eta geho eta gehiago berdia, baina horrek itegu bai berezi izatia, gero proiektu txiki bat izatian beste mimo batekin iteia gauzak, beste mimo bada etxian lan aiteko orduan, eta gauza guztitan guk bezero bakoitza badakigu zein dan, eta segun nola saltze du produktua, otarretan adibidez badakigu otarra bakoitza zenen etxea di joan. Orduan horrek personalizatu itegu pixkat, eta ja prestatzen ari zen momentuan gauza beste erabatea prestatzen duzu. Gure baserritarrek beren produktuak baserrietan edota eskualde bakoitzeko azoketan eskaintzen dituzte eta garai berrietara ere egokitzen dira online salmentaren bidez. Zuzenean ezagutuko dugu nola merkaturatzen duten produkzioa. Bueno, nire merkaturatzea izango zen pixkat 3 bide ezberdinetatik. Alde batetik dauket konsumo talde bat, seguran eta urretxo banatzen da astelenetan. Hor gehien bat barazki banatzen ditut, eta garaien frutan bat edo sartzen dut baita. Gero, asteazkenetan Ortizeko azokan saltzen dut, hor saltzen dut sagarra eta barazkik. Eta gero dauzket bi jatetxe, asten behin edo biten eramaten dizkitena garaien garaiko barazkik. Arregie baita saltzen dut Goieko markan azpin, 6 baserritar gaude ekoizten deunak arregie. Eta gero saltzen dugu hori, salamenta zuzen bidez, 5 kiloko paketetan. Gu jarraitzen dugu azokara juten hastian bitan deban, gero pare bat eko dendari ere eramaten diogu barazkiak, saskiak ere egiten ditugu, bai Deba, Mutriku eta Eibarren, bai kontsumo talde edo besterik gabe beste salmenta modu bat bezala, eta gero jatetxe bateron baterei ere bai. Alde batetik, esan deten bezala, Nerama Merkatu plazan dago, egunero, Zarauzko Merkatu plazan, goizetan, astelenetik larumatea, eta beste aldetik kontsumo talde bat sortu dugu, eta hileko kuota bat ordaintze dute, eta gure lana da, astero, garaian baratzan dakaun produktuakin, otar bat banatzia kontsumo taldeko pertsona bakoitza etxetara. Ite dugu, hastian 3 egunetan dendetako banaketa ite dugu, hemen elikagunean eta gero Zarautzen beste pare bat denda dazkau, eta gero jatetxe batzuk eta ardiesniakin adibidez arategi batzuk bai, Azpeitin, Zarautzen da Donostin ibiltzen gehien bat. Gero kontsumo talde batzuk dazkau baita, 100 otarra buelta hortan gabiltza bain, astero 100 familiekin, eta gero azoka etortzea hastian 2 egunetan. Baina
benetan baloratzen aldugu eskaintzen dizkiguten produktuen kalitatea eta tokiko produktu bakoitzak eskatzen duen lana eta dedikazioa? Orain jakingo dugu zer iritzi duten ekoizleek gure balorazioaz. Bai, nik uste baloratzen dutela nire produktue, bere kalitatea eta bere bertakotasune. Normalen ez da inor kejatzen beste zerregatik. Bai, bezero gehienak aurretik sensibilizatzeko jendea die, pixkat mundu honetan sinisten duenak, eta baina, lata guztieta asterio etortzen da bakarren batek aldezka, produktu guztu zaiolako, eta, pixkanaka merkatua zabaltzen ari da baita, alde hortatik. Produktua bai, asko. Batez igual dalako beraiek ezagutzen dutena, beraiek ikutzen dutena eta beraientzako tangibliena dana. Lana ere baloratzen dute, baina nik uste dut oso konstiente izan gabe zematerainoko lana dan. Eta zintzu hortan, igual, garaian garaiko barazkia zein dan ez ezagutziak, eta igual gehiago exigitze hortan pixkat hor galtzen dira edo galtzen da pixkat. Erakuste badeu nola ite den lana eta zergatik ite den lana modu horta, bai baloratzeu jendeak. Hori ez jakintasunagatik jende kostatze zaio, baina erakuste zuen momentuan eta jendeak interesa jartzen momentuan baloratzeu, bai. Daneti dago, nik uste asko daola, adibidez kontsumo taldetan dago jendea, nahiko jende, kontzientzia dutako jendia izatea eta badaki zer erostea dijoan, eta hain zuzen horretik sartzea kontsumo talde batean, ez? Bide hori hartu nahi dulako eta produktu horiek kontsumitu nahi ditulako. Elikagunenen ikuste jendia da bilena bastante kontzientzia duta dago jendia dela. Azokan danetik dago, danetik ikustezu. Batzu daude freskotasunatik erosteuena zure produktua, beste batzuk ekologikoatik erosteuena, beste batzuk variedade desberdina egitezulako. Zemateaino kontziente den jendia zer erosten nahi da horren atzetik zer da hon? Hortxelako du. Dena azkar eta ahaleginik egin gabe lortu behar duen gizarte batean bizi gara. Horrek oso urrutik datozen eta modu industrialean tratatutako produktuak aukeratzera eramaten gaitu. Gure ekoizleek egunez eguneko zeregina ezagutzen dute eta beren produktuen aurrean dugu jarrera begien aurrean jartzen digute. Hor danetik dela esango nuke, ez? Batzuk daude oso sektoren alde eta bertako produktuen alde beste batzuk, prezio bila juten da jendea ere baita badago, Nik uste bi polotako jendea aurkitzen dela. Nire uste zo handik ez jakintasun desente dago, baino bai egia da jendea geota gehiago aidala interesatzen kontu honetaz, eta nik uste generalian nahiko iritzi ona daola. Erakuste badeu nola ite deun dan lana eta zergatik ite deun lana modu horta, normalian jendeak iritzi ona eukitzeu. Bertako produktua hitza hola esan da oain ez, modan dago, oso hitz politia da, eta danok nahi dugu bertakoa kontsumitu, bertakoa jan, hori inberdeu, eta bai. Gero norbere egunerokotasunean hori sartzia eta hori hor ondo txertatzia, zailtasuna azka, eta aparte prezio aldetik handanak ez, eta nik uste ez dela geho prezio kontu ez da ere. Ze gauza batzutan igual garestxo, baina beste batzutan merkexio izangoa. Baina badak hau iritzi hori ez, bertakua eta ona eta ekologikoa baldin bada garesti joa izangoa. Eta orduan igual gehiago kejatzea ez dakit. Nik uste, oaindikan buelta batzuk eman bertaskiola, baina jende askoa da konturatzen horrekin. Erakundeen eta gure baserritarren aldetik, gu kontzientziatzeko hainbat urteren ondoren, gutako asko tokiko eta urte sasoiko produktuak baloratzen hasi gara. Egia alda hori. Orain, gure ekoizleen iritzia ezagutuko dugu. Nik nire produkzioa uneko saltzen dut, ez daukete salmentan momentu zarazoik, ala jarrite espero dut, eta bi urtetan nire ekoizpena duplika baina urtero. Hasi nintzenetik 3 aldiz gehiago dauketu baintxe bertan. Eta hurren urten beste uneko 50 gehiago aziko naiz. Nik usteet, azken urteotan, jendeak ikustea sentsibilitate gehiago dakala, eta jendeak elikadura osasuntxoagoa eramateko ohitura hartzen nahi da. Eta nik ikusteet nire inguruan behintzat
ekoizte deuna baino eskaera gehiago dago, orduan nik uste baietz. Bueno, gu berria gea, 6 urte dira baita ere hasi gehala, orduan guria dijoa pixkanaka handitzen momentu ondan gaue salmenta puntu altuenian. Eta guain beste lur batzuk hartzekotan gea, orduan kontuak gora jungoala iruditzen zaigu. Alaren nik esan berdena da ekoizleak falta diala eta hori nabarmentze deula guk garbi. Guk saltze deu ite deuna eta ite ez deuna ere bai. Dana saltzeko aukera dago. Modu txukun batian lan aite bali maezu eta pixka saiatze bali maezea eta jendian agerturatze bali maezea. Dana saltzea, orduan ekoizleak berdia eta bai. Jendia badaka goze hori, bertakoa eta ekologikoa eta bai. Bestiak beste esan deunatik ez, pixka modan daolako eta ikuste deulako osasuntsu jatiak bere onura dazkala. Eta hori dana ikusten nahi da. Baserriko produktua industrialarekin konparatzen dugunean, ohartzen gara oso gauza desberdinak direla. Jakin dezagun zergatik uste duten gure ekoizleek beren produktuak aukeratzen ditugula. Bueno, alde batetik produktu ona dalako, ekologikoa dalako eta bertakoa dalako. Eta gero, produkturen nahi donak ez dauke guri bilatze beste aukeraik ez. Produktu hori gaur egun iritsi da momentu une bat, ez daula bilatzei produktu hori dozentokitan, orduan produktu hori nahi donak bilatu, guregan etortzeko aukera besteik ez dauke. Orduan, nahiko erresa da aldertatik. Alde batetik ekoizteko moduagatik, ingurumenakin errespetagarria dan modura ekoizte deulako, eta beste aldetik lehen esan deten bezala, gure barazkiak ekoizteko modu honekin, pentsatze dugu elikagai guztiak jasotze ditula eta mineral guztiak, orduan bai zapore hobia eukitzeu eta dibertsitate handia dakaulako baita. Ze urte guztian zehar asteroko tarrak bete behar ditugunez, barazki mota ezberdin asko eukitze ditugu, orduan askotan jendeak ezagutze ez ditun barazkiak daude urte guztian euki ahal izateko, eta nik uste hori ere bai pixkat kontsumitzaileantzako dibertigarria dela. Nik aukeroko nuke. Freskua dalako gu azkenen egunero gabiltza, orduan beti produktu freskoa ibiltze deu, ekologikoa da, eta nik uste baita guk ematen joan konfiantza batik. Ni hortan saiatzen naiz behintzat, konfiantza hori ematen. Ze azkenean zuk beak sinistu egin behar duen nik lana ondo itetela. Azkenen konfiantza hortan oinarritzea dana. Konfia egin behar duen nik ondo itetela lana. Eta ni hori transmititzen saiatzen naiz. Tokiko eta urte sasoiko produktuek kalitate handiagoa eskaintzeaz gain, gure aztarna ekologikoa murrizten dute eta gure kultura, ingurunea eta ekonomia mantentzen laguntzen dute. Baina gizarteak ezagutzen ditu onura hoiek? Zer iritzi dute horri buruz gure ekoizleek? Nik uste dezetz, nik uste jende ez dela inundik ina konstiente baserritarrak ekin deun lanaz. Hemen turismoa eta zelai berde horiek asko guztentzeko ikuste urte guztin zehar, animalik larren eta barata garbik eta horrek behinetan lan itzela dauke eta nik uste baserritarrak ere zuta gutxiko egan Gipuzku politontan, jungo ala jendean notatzen, larre oso horren honak ez dinak, nola zaintzei justen nahi zaion, eta nola itxusituko den paisaia ez baldin badeu ezerrekin hori aldatzeko. Nik garbi dauke baiet, ezkenen guk uste natura esatetan, baina esken natura Gipuzkoan ez da metrokarratu bat naturala. Danek izak egindako lanak die, eta lan horiek eki usten zaien momentun, luizik etortzen die, larrek zikinek daude, bertako produktu ez baldin badaiken kapotik ekarri behar da horre dauzken karbonoko aztarna guztikin, orduan, ez dakit, aspektu guztietan nik uste beharrezko gala lurraldei eusteko. Ez, nik uste dut, orokorrian ez. Oso urruti gaudela benetan ze suposatzen duan, bai onerako eta bai txarrerako alde batetikan, hemen azkenian gure inguru, naturringurua oso humanizatua dago, iten den gestioagatik, animaliekin, eta horri esker ere mantentzen da neurri batean. Eta gero, segun ze ekoizpen motak ere, zematerainoko kaltia suposatzen duan ere,
ez jakintasun handia da, esango nuke. Bai, nik uste badakila. Haure bai da gauza bat jendea irakusten egon behar dana denbora guztian, baino nik uste gaur egun baserriak eta gure mendiak, basuak mantentzeko modu bakarra dela, bertako produktuak ekoiztia, era sostenible batian, esango deu. Eta nik uste hori jendeak badakila edo jakinarazi behar deula behintzat. Ez, hori bai ez. Eta bat izan nik hor ekologikoana defendituko, ez? Oso erresa dalako, eta nik ekologikoana defenditu berdelako, nik hor sinistetelako. Oso erresa dalako, azkenen baratza bat itia ez da hain zaila. Baina baratza batek bere zailtasunak ekartzen dut eta bere komplikazioak etortzeak pertsona baten osasunian etortzeian bezala. Eta hori da gu gaixotzean hartzetugun bide bat hartu o ez hartu. Hartuko parazetamoloa buruko minak entzeko, pixkat buruko mina aguanta bingo eta hoian egon da, eta igual nire gorputzak ingo jo buruko minai aurre ez. Eta guk hortik jotze dugu. Eta gauza asko haidia pasatzen oain, da lurrak kriston eraldaketa gaida izaten, eta hoi dana. Baina ez dira konturatzen gu jate dugu letxua horrek eragina eduki dula igual lurrian, honea eo txarrea. Eta horrekin ez dira konturatzen. Momentuan gauden ikuste fase hortan, gure gorputzak inporta digu, gure osasunak inporta digu, badakigu freskua, bertakua eta ekologikoa jatia gure osasuna zaintzeko dela, baina ez dira konturatzen, hori itiak baita bermatzeula zure lurra, zure seme alabantzako eta zure bilobentzako asko zobia izetia. Horrekin momentu ez gara konturatzen, nik ustez ez. Gure baserritarren etorkizuna gure esku dago. Eskaintzen dizkiguten produktuak baloratu behar ditugu eta denok irabazten dugula jabetu. Ondoren, haien produktuen etorkizuna nola ikusten duten jakingo dugu. Ez dakit, nik ikusten dut oso positibo, ez baldin badau bertakoik ez da izango ez Gipuzku, ez Euskal Herri, ez munduik. Hoi pentsatu nahi denik, baina egesan nuen nahiko beltzak egega bizitzen. Ez dakit, ezkenen gehiagazak jende gutxiko gehatzen galan hauetan, pixkate pesimismoaren nahiko sartu da, nahiz eta gero gaudenak ondo saltzen dugu eta bizitza nahiko duine damakigu. Baina pesimismoa oso sartuta da mundu honetan, eta gizarteen animalistak ez dugu asko laguntzen ez da, ez du benetan ezagutzen lehen sektorek ematen duen onura eta egiten daulan guztie, eta kale eta baserrein arteko urruntze horrek ez digu batea laguntzen. Landa eremuak asko hutzak daude. Aprobetxatzeko leku asko dago, hemen jaten dugun janarian portzentaje txiki bateko izten dugu bertan, eta nik uste hor margena handia daola. Eta lan asko. Nire aldetik ondo ikustet, nik uste etorkizuna badakala, eta uste gure lana baratza itiaz gain eta barazkiak ekoiztiaz gain, gure lana izan behar duela baita inguruko jendei erakustia nola egiten duen lana, zergatik egiten lan hori, ze onura ekartzen dituen eta ze aberazgarritasun dakan horrek. Orduan, ikusten guk lan hori egiten jarraitzen duen bitartean, jendei erakusteko lan hori, ikusten etorkizuna badaola. Zoragarri. Nik uste alioko gala puntu baten bertako produktuak izango diana, nik azpeitin behintzat asko aliatzen ari geha, ja. Kostako zaigu pixkat geu kontzientziatzen ez, bertako produktuak garaikua diala, sasoikua diala, eta orduan ezin ditugula urte guzian baina jan, ezin deula urte guzian porrua jan, ezin deula urte guzian gauza asko jan. Baina nik uste otxurak eta gure txikilea egean pixkanaka sartzen gauza horiek buruan, eta nik etorkizun oso paru ikuste dut bertako produktuek. Erantzukizun handia dugu gure baserritarrei aurrera egiten laguntzeko. Beren produktuak kontsumituz gure aztarna ekologikoa murrizten dugu, kalitatea irabazten dugu eta gure kultura eta ekonomiari laguntzen diogu. Eta hain gertu ditugu